Eizara joaten da makina bat lagun. Makina bat eta bizeaztu dezagun, txori bat pasa orduko denak hor pinpampun, enaiz sekula izan ni arma hoien lagun. Eskopeta hartuta autoan mendira, paramilitarrentzat bizitza hori da, gero ardo pixkate dan txoriei begira, armazale guztien garaia hasi da. Une ederrena da amaiketakoa. Enaiz hori eurekin probatutakoa, izango daragia, izango zatoa, ezin ote da izan armarik bakoa.